Vull esquerra, eh? Tori? L'orina, dic. T'assenya via, li tu va? E si tu su subi da lì? Mi certaco. Anem guanyi. Corre, mesuri, que ve. Aurreko astetan bezala, igual, igual. Confundit ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, akitxo. Bai, batez ere aieta zaztutzen garen, eh? Dut, argitu inut. Horako alzu zintzen.